urtengo ebaluazioan. Proiektu polit bat landu dugu egutegia. Egutegia gure laguna, denbora neurrotzen laguntzen digu. Egunak, asteak eta hilabetek, ikasi dugu nola antolatzen garen gu. Egutegia gure laguna, denboraren bidaia da. Egutegia gure laguna, ikasi dugu poz eta maitasunez bat. Urte batek 12 hilabete ditu, hala dio egutegiak. Urtarria, otsaila, martxoa, apiria, maiatza eta ekaina. Uztaila, abuztua, ireia, urria, azaroa eta abendua. Batzuetan 28 egun, bestetan 30 edo 31. Baina denak behar dira, denbora aurrera doa, tik-tak, tik-tak. Egutegia gure laguna, denboraren bidaia da. Egutegia gure laguna, ikasi dugu poz eta maitasunez bat. Astean 7 egun daude, hala ikasi dugu astelena, asteartea, asteazkena. Osteguna eta ostirala, larunbata eta igandea, aste berria, asteko gogo. Egutegia gure laguna, denboraren bidaia da. Egutegia gure laguna, ikasi dugu poz eta maitasunez bat. Eta gaztelaniaz ere ikasi dugu, las estaciones del año son así. En primavera las flores salen, los pájaros cantan, el sol calienta. En verano vamos a la playa, agua fresquita y mucha toalla. En otoño caen las hojas rojas, marrones y amarillas. Y en invierno nieva mucho, bufanda, gorro y zapatillas. 4 estaciones en el año, todas bonitas, todas distintas. Un viaje por el tiempo entero, somos artistas del calendario. Egutegia gure laguna, denboraren bidaia da. Egutegia gure laguna, ikasi dugu poz eta maitasunez bat. Musikan Bibaldiren udaberria, violina egin dugu zein ederra da. Margotu, abestu eta dantzatu,